Arratsaldeon, gaur elkartzen gehan prentxaurreko horren arrazoietako bat, Iztueta jaiotza dela eta 250 urte urrena, ospatzen dugu aurten urten. Azaroko 29 jaiozan, eta orduan urtarriletik hasi ginen, planifikazio bat diken, pixkat zelkarte juntak genizken, eta festa hontan Iztuetataz nola antolatu genikun festa bat egiteko garain, ezta? Orduan, tere herritar bat da, Iztuetai buruz asko dakina, eta gero dantzari elkarteko baita, eta Jose Leonardo Iztueta fundazion dagoen herritar bat baita. Orduan, gauza asko zeon eta gai asko bat ez pertsona honetaz, baina egin genuen egitaragua, pixkat ikusten genuen musika, literatura aldetik eta bai dantza aldetik garrantzia handia ezekela, orduan eventu ezberdinek antolatu di. Azoren atxisturaria izango deu, beak abesti batzu konposazitulako, eta pixkat egitaragua errepaso bat emango diot, azaroan 16-tik 29 erakusketa ukiko deu, pixkat bere historia azaltzen dona, noiz sortu zen, zer izan zen, eta gutxi gora bera nola bere bizi traiektori guzti ez da. Gero erropak diteu, erropa bere zeagina, autentiko galegi ez egin horrezan, bere apretaketa. Eta pixkat, izango da, asko da irakurtzekoa, baina, hau astebeten irikitango. Gero, azaroan 16, joan ez oizata bitzarra urdinak, txitarina o nola da. Igual, horrek egin dode gaurtezpen, hogeita seikoa. Azaroan 18 larun bata, Iztueta testuan irakurketa ibiltaria izango da, berdin zehar, eta dantzak egongo die bitartean. Azaroan 23 osteguna Iztueta garaia eta lanak, azaroako 26 igandea Iztueta jasotako dantzen erakustan dira. Hori izango da pixkat, Iztuetak sortu zituen dantzak kaleratu ingo die. Herrin izango da, ekitaldie eta egualkin jasiko da. Eta gero, 29 bukatuko litzeke bere jaiotza egun edala da, herri ezberdin hainbatetan dantza saio batzuk egingo lieke, eta hori ingo duke dana grabazio bat egin, eta gero bukaeran grabaketa hori azalduko dute. Eta ezakit, Iztuetan historiai buruz hitzaiteko, hemen terek aurkezpen txiki bat ingo dio igual, pixkat ze pertsona zan, eta igual bai. Alkateak esan dagoaren jarraipena, pixkat guk Iztuetari buruz erakusketa hori egiterakoan eta egun hauek antolatzerakoan izan dugun ikuspegia azalduko dizute. Alde batetik, garbi da Iztueta dantzari gixara ezautzen dela eta Euskal Herriko dantzarien elkartea eta Gipuzkoako dantzariak oso lotuak izan dira hasiera-hasieratik Iztuetaren biziarekin, ez? Hain zuzen ere, esan genezake, Iztueta gizona txuri ditzen dute, baina gizon praktikoa bazala. Eta beha izan zen, horreneko dantza taldeak eta sortu zituena eta dantza eskola bat eragin zuena, ez? Eta gero, horren inguruan sortu den buruntuak, esan genezake, jarraitu egin duela, mende pasata gero. Orduan, alde horretatik oso ezaguna da Iztueta, eta asko hitz egin da berari buruz, gaur ere hitzaldi bat Xabierrak aipatuko duena izango da bere dantzari izateaz, bere dantzari buruari buruz, eta, iruditzen zitzaigun horrekin ere, igual batzutan ahaztu egiten zara dantzari izateaz gain, idazlea izan zara, euskeraz idatzi zuela 19. mendean Eliz gizonak bakarrik idazten zutenean, eta ez asko, gaina, idatzi zuela zer eta dantzari buru bat, eta zer eta historia buru bat. Historia, etnografia, eta alde horri ez zitzaiola inbesteko garrantzirik ematen, ez? Neurri batean, esan betxik baita ere, Iztueta bada gizon ilustratu bat, orduan, Gipuzkoako konbede egin zuenean, egin zuen horako iztegi enziklopediko bat, baliz bezala, garai hartakoa, Gipuzkoari buruz esan zitxeken guztie. Dantzari buruz ere, bere iritzien, Gipuzkoako dantzari buruz esan zitxeken guztie. Orduan, idea hori izatea,
Hori euskeraz egitea, zeren eta ordurako, beste batzuk edatzabek idatzita zeuden, baina, zian moral liburuak eta bat, oso aipagarria da. Etzegoen noski, historia idazteko iztegirik, euskerazkorik, zegoen, eta Larramendi erabili zuen. Gero, gauza guzti horiek azpimarratzea garrantzizkoa iruditzen zitzaigun. Eta azkenik baita ere barrendun beste helburu bat, hau da, alde batetik Iztueta idazlearen berri ematea, baina baita ere Iztuetaren bizitzari testuinguru bat ezartzea. Igual, Iztuetak Iztuetari buruz informazio asko dago, inkisizioarekin eta auzitegietan ibili zarako, asko dakigu berari buruz, txuntxe izan bazan, bakarrik noiz jaio zan da noiz hilko zan. Jakingo den, baina mugimendu oso bizi komplexua izan zuen eta informazioa handi daukagu. Baina, esan dezake, bere bizitza ez aztertu dutena, batez ere aztertu dutela, bera nola bizi izan zen. Baina, askotan kontuten hartu gabe, ze testuinguru bizi izan zen, zenbat gerraketatako lekuko izan zen, ez da? Konbentzio gerra, gero Napoleonen sarrera, gero gerrate karlistak, besarkada, beraz, gizon esaten zuten aurre horrekoek gizaldi bakoitzek gerra bat bizi izan zola, baina gizon honek pasaizu asko dauzke. Orduan, iruditzen zitzaigun hori ere importantea da. Eta baita ere, hori gabe, ezin dela ulertu adibidez, Gipuzkoako dantzatan hain gutxi aipatzea emakume dantzariak adibidez, edo hainbat gauza ez aipatzea, eta berak preso egon inkisizioak eraman da, eta gero erlijiozko poemak idaztea, eta zergaitik, eta hori izan da pixkat, erakusketa honen helburua eta baita ere emango dien itzaldien helburua. Alboan jartzea, Iztueta dantzaria, eta Iztueta idazlea eta pentsalaria. Eta, bukatzeko eta dantzarien elkarteari eta Jainazio Iztueta kultura elkarteari sarrera emateko, esango nuke Iztuetari buruz adina omenaldi ez dakit beste idazlen bat egongo da. Hau laugarren aldia da. 1929an egin zen aurreneko omenaldia, bertan aita Donostia eta orduan ere asmozek sortuta dantzariak eta hasita zeuden. Bigarren egin zen frankismo garaian 1945an, 1947an sortu zen Espainiako dantza eta biltzeko programa egin zuena, frankismoan, eta aita Donostia ere ara bideratu behar izan zuen, harrak ere. Eta, 45koa ere importantea izan zen 29koaren islada bat bezala. Gero 1977koa izan zen ikusgarria, herriak mugitu zuen alde batetik, eta Urbeltz eta Carlos Linazasoro, Elosegi, Labaien guztiek ere parte hartu zuten, Tolosako Aralar adiskideak izugarrizko importantzia izan zuten. 85ean, 72an ere uste zerbait izan zena, 85 inguruan izan zen beste bat, nionek ere ezautu nuen, txistura eritzen, eta Jose Leonardok ere, 77ko pentsatzen dut ezautuko zola. Eta orain, hau beste bat, ez? Esan dezakegu, askotan omendua izan da, baina behar bada omenaldi bakoitzak bere alde bat markatu duela, edo azpimarratu duela, behar bada garaia dela, 250 urte pasata gero, hainbeste justizia egin beharrean, eta esan behar hainbeste gizon hona txarra zen, ulertzen, saiatzen. Eta, asmo horrekin, ekartu behar, dantzailearen elkartea, eta Jainazio Iztueta kultura. Kaixo. Ni pixka bat, ni Euskal Dantzaren Biltzarreko, Gipuzkoako zatia garago, ez? Eta, hor ikusi genuen, aurten 250. urte hurrena jaio zela eta urte hurrena ospatzen zela, ikusten genuen, beharrezkoa zela horrelako jardunaldi batzuk egitea, jendea pixka bat ezagutzea, Jainazio Iztuetak egindako lana, eta harremanetan jarri ginen lehenengo fundazioko kideekin, gero udaletxekoekin, eta pixka bat azkenean taldetxo bat sortu zen, eta horra ginen lanean, eta gaurko gidaro hau aurkezten dizuegu.
Ni batez ere, pixka dantzaren inguruan ze garrantzia izan zuen Juan Ignacio Ixtuetak, komentatu nahi dut, ez? Bueno, hor, klabe izan zen, berak, 1777 uste jaiokoa zela, baina 1824an publikatu zuen Gipuzkoako dantza gogoangarrien kondaira edo historia liburua. Eta hor jasotzen ziren, hemen Gipuzkoan bere ustez galtzen ari ziren, eroera bat aldatzen ari ziren dantzen, holako rekopilazio bat, xehetasun asko ematen zituen dantzak nola egin behar ziren, eta garai hartarako, lehen komentatu da bezala, garai hartarako oso gauza harrigarri izan zen, garai hartan oso liburu gutxik hitz egiten zuten folkloreari buruz, eta gainera horrelako hainbesteko xehetasunak emanez, dantzak pausoak nola egin behar diren, pixka bat hori, eta hori denborarekin, momentu batzutan, igual aztu egin da, baina momentu honetan bintzat, esan dezakegu Gipuzkoako dantzentzat klabe izan dela bere lana. Esan dezakegu dela oinarrizko obra bat, eta gaur egun bere jarraibideak beste jarraituz, dantza gehienak horrela egiten direla. Izango dira gero, herri bakoitzeko dantzatzeko moduak edo aldaketak edo, baina oinarrizko irizpideak hor daude, liburu horretan, eta berak transmititu zuen horretan. Besteak, normalean, tradizioz jaso izan zituzte bere dantzak, eta askotan evoluzio desberdinak izan dira. Hemen ere, evoluzioak izango ziren, nik ez dituzte joan hemen zigarren mendean edo horrela dantzaz, eta gaur egun berdin dantzatzen dela gauzak aldatu dira, baina ziur aski, oinarrizko kontzeptuak hor mantentzen dira, eta ikusten hor dago bere garrantzi hori, ez? Hor, jaso zuen lan horren artean, hor daude 36 dantza, hor daude espanta dantzak, hor daude brokel dantza zikloko dantza ezberdina, ustari dantza, horrein dantza, zinta, hor daude horako dantza batzuk, eta gero daude oso bereziak diren hainbat dantza, eta horien artean soiluzarrak deitzen direna. Soiluzarrak, gero igual Jose Ignacio Sorenako beto esplikatuko digu, eta da pixka bat, zortziko hemen ulertzen dugun bezala, soiluzarrak dira beste dantza ritmo aldetik, oso dantza bereziak, dantzariak oso trebeak izan behar dira, batez ere memoria handia izan behar dute, dantza horien nola egin behar diren, eta alde batetik, holako hainbat dantza jasot zituen, gero musika aldetik Albeniz musikariak lagundu zion horretan, eta daukagun hori, gaur egun esan dezakegu altxor bat dela. Gipuzkoarrok alde horretatik, arro sentigitu gaitezke, ze obra jaso dugun, pixka gure dantzak nolakoak diren esplikatuz. Eta pixkat guk hemen jardunaldi hauetan, pixka dantzarekin lotutako ekintzak, alde batetik dago gaur Jose Ignacio Sorenak esplikatuko digu pixka bat bere obra dantza eta musikaren esparrutik, hori izango da gaur zazpiretan, eta gero beste gauza batzuk ere daude, eta 26an, azarren 26an igandean, goizeko 12etan, horri etorriko dira, pixkat izango da Gipuzkoako dantzarien omenaldi bat, etorriko dira 60 dantzari esan dezakegu, eta horien artean benetan gaur egun dantzari onak, punta-puntan dabiltzanak, bai emakumeak, bai gizonezkoak, eta, nahiz hasiko izenak izaten, baina, benetan dantzari onak datoz, denari onak, baina, ari da. Eta horiek egingo dituzte, lehen aipatu ditudan dantza horiek, hasiko dira ezpata dantza batekin, sartuko dira, plazan, uste bere etxetiko nontzat horriko dira ezpata dantza ginez, eta hemen ja interpretatuko dituzte, lehen aipatutako horren bilduma bat, ez dira dantza guztiak egingo, baina horrako ordu eta laurdeneko bilduma bat egingo dute,
eta pentsatzen dugu oso gauza ikusgarria eta polita ederra izango dela. Gero, 29-erako pentsatuta dago, ertatzen da, hemen ja pixkate dantzataldeen atxikimendua jaso nahi dugu oraindik. 29an dela, justu bera jaio izan eguna, deialdi bat egina dago dantzatalde guztiei, animatzen diren bere herritan, enplazan eta egiten duten horrako, horietako dantzaren bat edo, detailetxo bat, igual aurresku bat, edo soka dantzaren bat, edo brokel dantzako zerbait, edo aurresku batzuk, olako zerbait, bere dantza eta plazan pixkat hori gogoratuz. Oraingoz, hemengo dantzataldean ja kontatuta dago, baina beste taldeak animatzen ditugu horretan hori da pixka bat dantza mailan kontatu dezakedara. Iztueta Fundazioko, Jose Bernardo. Guk, Zaldibi, Iztueta Fundazioa, Zaldibi beti ni ibili naiz el peregrino de las salsas, beti zerbait inaien da. Ordu, noantzen dela, 35 bat urte gutxi gora bera, sortu genuen fundazio bat. Iztueta Fundazioa izenekoa. Eta, guk hor poliki-poliki egin deuna da, publikatu dugu, Iztuetan izenen miscelanea deitzen da liburuen, publikatu gendun, 85ean, gero publikatu gendun el vocabulario del vascuenzi Iztuetana, baita ere, gero baita ere egin gendun hemen Zaldibitarra zalako hemen Maragaton historien barrun gertatutakoa, eta, hori pixka bat. Eta azkenen, bukatutzatu hantxe eman deu, liburu bat egin deu, Zaldibiko 125 bat baserri, familien, historik labur batzuk, beraie kontatako noski, indeu eta publikatu dugu, hantxe eman hori amaiera. Eta, hor gabiltze, zesan duzuenik, honi buruz, eramuzan detena ez, pixka bat eta bestei lagunduz, eta hola ibiliga, gure ibilandie hau izan da. Hortik aparte, ez da betola ez esateko. Esan bezala, elkarte hainbatek, bakoitze bere aldetik lana egiten jardun dugu, eta nik uste gitarra oso txukune antolatu deula, komentatu dugu bezala, gitarra hauen desente programa bastante kompletua da, eta nik uste dantzari ikuskizun aldetik oso aberatsa izango dela. Musika aldetik zesanik ez, eta historia pixka eta aztarrikatu nahi donak, baren dauzke erakusketa hori irekitango da, eta honekin bai esan, lanketa luze honen ondorez, Iztueta herriko dantzataldea, gaur justu hemen falta da, baina horik programa berezi bat egiten baita, aspaldidanik dantza egiteko ohitura galdu zuen pertsonak tarten hartuz, eta zeako, beti askotikan zaila izena, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarko kideko baita, hauen programa interesantea, Iztueta taldea, esan dizuen bezala, bere bildumakin, da erabat murgilduta gai honekin, eta udalak bere aldetik jarri zon, hasiera batetik, honen dinamika hau, ezta, kulturako bizi negoziekin. Eta gero, Gipuzkoako Foru Aldundin laguntza izan dugu baita, zati programa luze gehitzen zen herri txiki bateako, eta kostu ekonomiko bat suposatu du, eta lagundu izan geha, kasu honetan, egun hauetako festa antolatzeko.